Arratsaldeon, berriro ere. Ikusten dezuenez, egoera ez da aldatu, batzar presentzialik ezin dugu egin oraindik eta berriro gatoz, formato berdinarekin edo antzekoarekin. Igor Irungo delegatua eta ni, Aitor Beasaingo delegatuak aurkezpen txikitxo bat egingo dugu eta gero batzarraren muinera joko dugu. Gai ordena, ondorengoa. Sarreratxo bat, lanera bueltaren inguruko azken mugimenduak, kronologikoki nola izan den prozesua, azkeneko prozesuaren zati hau, protokoloari labek egindako ekarpenak, protokolo beraren puntu garrantzitsuenak azalduko ditugu, eta kontziliazio laboralaren lan kontziliazioaren inguruko azalpen txiki bat emango dugu ere bai, eta afiliatuen galdera eta ekarpenak jaso eta erantzungo ditugu. Aurrekoan bezala, saiatuko bera erantzunak bertan ematen, bertan eman ezin ditzazkegunak idatziz jaso eta bideratuko ditugu. Esan ere, aurrekoan bezala, eta ohiko batzarretan bezala, azalpen guztia euskara utzi ningo dugula, baina diaporama erderaz egongo da, nahi duenak erdan iztuladanak jarraitu izateko. Esan berriro ere, ez gala ondan profesionalak, agian akatxe teknikon bat sortu daiteke, agian gu trabatu gaitezke, konprentsioa eskatzen dugu zentzu hortan eta saiatuko gara dintzat. Sarrera moduan, bizi dugun zurrunbilo, ezta? Dekretuaren gainean, dekretuaren irakurketa aurreko dekretuaren gainean, Eusko Jaurlaritza eta patronala presionatzen lanera bueltarik eta azkarren izateko, zurrunbilo hortan bizi gara, baina tarte hortan, Beasain da Irungo KAF hilabete itxita. Hilabete hortan, ekidin ditugu kutsadura posible asko, bai langileena, bai langileen inguru guzti horrena, familiena eta oroa gizartearena, KAF itxita mantentzea dauken volumenarekin gizartearen onerako da, zalantzarik gabe, eta hortan positiboa beraz, lortu da ekiditea kutsadura foko handi hori. Galdera izan daiteke, noiz da lanera bueltatzeko momentua, ezta? Enpresaren proposamen baten ondorioz guk afiliazioari galdetu genion nolabeten apirilako behia lanera bueltatzeko momentua badote zan, eta baldin bazan ze ni formula aukeran bozkatzeko, eta gure bidea afiliazioaren emaitzak, inkestarren emaitzak markatu dute, ezta? Beti ere, segurtasuna lehen etxiz, noski, lanera buelta hori segurtasuna lehen etxiz, produkzioaren gainetik segurtasuna jarriko dugu, eta segurtasun baldintzarik ez baldin badago, edo ulertzen baldin badago ez dagoela, produkzioa etetea bultzatuko dugu berriro edozein momentutan ikusiko dugu nola dihon gaia. Sarreratxo hau eginda, bai aipatu nahiko nuke, ekonomikoki vulnerablea izaten nahi den sektore bat, Beasain da Irunen dauden, iraunkorki dauden azpikontraten sektore orokor hori ez, bai jangeletako langileak, bai garbiketakoak, ERTE desberdinen bidez, printzipalki ERTE desberdinen bidez, diru galera handiak izaten nahi dira pertsona horiek, eta komitean bideratzen nahi da ideia bat, nola baiten laguntza bat emateko pertsona hori. Ez dago garatuta, proposamena hor dago eta bideratzen ari da. Besterik gabe, azkar, Igorrek aurkeztuko dugu hurrengo puntua. Arratsaldeon, lanera bueltatze honen negoziaketa nola eman den oso axaletik esplikatuko dut. Ulertzen dugu gaur garrantzirik handiena prebentzio arloak duela, eta horren esplikazioa gero Ibanek emango ditu ez. Dakizuten bezala, enpresak negoziaketa honekin hasi ginen bi planteamendu desberdin jarri zizkigun mahaien gainean. Planteamendu bat izan zen, lehenengo egunetikan, langileen 100% lanean hastekoa izan zen planteamendu bat, eta beste planteamenduan mahaien gainean jarri ziguna izan duzen sarrera eskalonatuarena. Hau da, lehenengo egunean 150 lanean esiko litzakela, bi egunetara asteazkenean beste 125 hasiko litzakela, eta ostiela eta astelena bitartez beste 125 hasiko litzakela 100% osatu arte. Hau eman zigutenean, guk inkesta bat bideratu genuen.
inkesta honetan 3 aukera jarri genituen, afiliatuen bozkatu alizateko, bat zen esan bezala sarrera eskalonatua, beste lehenengo egunetik ehuneko ehuna lanean hastea, eta bestea zen apirilak 20an etxean gelditzearen aukera ez. Inkesta bideratu genuen Irunen, eta beste inkesta bideratu genuen Beasainen. Ikusten genuen, Irungo lantegi askoz ere txikiagoa dela eta realidade askoz ere txikiagoa diferentea dela, dimentsio txikiagoa dialako, langile kopuruare askoz ere txikiagoa delako, eta bi inkesta desberdien atera genitun ez. Erantzunak ere desberdinak izan ziren. Beasainen afiliatuak erabaki zuten sarrera eskalonatuaren alde egitera, diferentzia handik gabe, baina jende gehienak horren alde bozkatu zuen. Eta Irunen aldiz, lehenengo egunean, ehuneko ehuna hastearen alde bozkatu zuen afiliatuak. Hauta gero, komitean guk hau proposatu genuen, Irunen denak lehenengo egunetik lanean hastearen alde, eta Beasainen sarrera eskalonatuarekin hastearen alde proposatu genuen komitean. Batasuna bilatzearen erabaki desberdinak hartu zirenan, eta batasuna bilatzearen alde, azkenean, Dibizio lauen ikusten arazo gehien egongo zela segurtasuna bermatzeko, eta han bakarrikan sarrera eskalonatua implantatzea erabaki genuen, enpresari proposatzea erabaki genuen. Hori enpresari eman genion, eta enpresak begiratuko zuela esan zuen, eta erantzun bat emango zuela. Erantzun eman zigun, baina esan zuena izan zen, 8.000 orduko desoreka bat sortzen zuela horrek Dibizio lauean, eta desoreka hori bertako lanera joan behar ez zuten langileoen gain eroriko zela desoreka hori dena, beraiek asumitu beharko zutela. Guk esan genuen hori ez genuela ikusten, eta beste salida bat eman behar zela. Pixkanaka negoziaketan hasi ginen, enpresak esan zuen laugarren dibizioan sozializatuko zituela ordu horiek, guk ez, azkenean bintzak guk esik genuenean plantilla guztiari influitu behar ziola, titulatuen barne eta denentzako izan behar zuela erremedio hori, eta bintzat azkenean mahai gainean aurkitu dugun eskaintza honekin aurkitu ginen. Azkenean, laugarren saien sortzen diren ordu desoreka hori, 2 ordu erdiko kopuru batekin konpentsatuko da, etxetikan errekuperatu edo konpentsatuko ditugu 2 ordu erdi horiek, eta online bidez egingo dira kursio preventibo bat eginez. Denentzako izango da, titulatu barne eta dena bertan sortuko dira. Hau apoiatu dugunak LAB, SK, UGT eta Komisiones izan gera, eta elak ez du honekin bat egin. Besterik gabe? Bizkat, lau datutan ikusteagatik behintzat, sarrera progresio horrek zer dakarren laugarren saien. Lehenengo egunean, plantilla 714 pertsonatakoa da, laugarren saian, eskulan zuzeneko jendea, lehenengo egunean, 357 pertsonak sartuko heliek lanea, beste horren beste etxein dago zen, 3 relebo eta egon da, 122 pertsona releboko aglomerazio hori lehenengo egunetan kontrola izateko neurri egokia da. 3. egunean, asteazkenen 525 pertsona sartuko lieke, 3 relebota 182 pertsona releboko. Plantillaren ehuneko 75 sartuko zen. Egun horietan, 2 egun horietan, protokoloa beha errebisatzeko margena daukagu plantilla guztia lanean egon aurretik. Eta azkenik ostiralean, sartuko da plantillaren ehuneko 100, 714 pertsona horiek, eta aurrez egindako errebisio horrek balio izango digu danak batea lanen egon aurretik. Margenak handigoak, txikigoak izan beharko liekela, ez da behi hor dago, ez dira hortan adituak eta ezin dugu jarri margena zein danan mugaguk. Datu desberdinak jarri ditugu hemen, baina garrantzitsuena kontzeptua bera ditzake. Bestalde, errelebotako sarrerak ere franjatan banatu dira, tramo desberdinak daude. Laugarren saian adibidez, 3 errelebota egingo dalan, eta errelebo bakoitzak 5 ordutegi sarrera desberdin ediko ditu. 3. saien, orain arte bezala egingo dalan, eta 8 franja desberdin egongo die. 5 goizez, 2 atxaldez eta bat gauez. Errodajetan, erreleboak mantenduko dira, orain arte bezala, gehienak errelebota bat zeuden aurrez, eta berriro hemen ere sarrera franja desberdinak egongo dira. Eta Irunen, 2 errelebota egingo dalan, esan bezala dimensio askoz txikiagoa da, eta 6 franja egingo die sarreretan. Gutxi gora bera, sarreren eskalonazio hori zergaitia nola ikusten dugun, datuak
ideia bat egiteatik hau da. Hemendik aurrera, kronologian sartuko beha, pixkat materian ere sartuko beha, benetan batzar honetan garrantzia eman nahi diogun gaiarekin, lan osasuna. Bueno, prebentziotik hasiko gea pixkat, prebentzio ikuspegin hasiko gea lanen, protokoloa aurkezten eta ez gea hasiko, baizik eta protokolo egin dizkigun aportazioak eta azaltzen saiatuko gea, laburtu deu pixkat, ezin dalako hemen protokolo guztien bete-beten sartu, baina bai sartu nahi genitun edo aipatu nahi genitun guk egin dizkigun ekarpenak eta pixkat nola bideratu dien zuzendaritzatik eta prebentzio zerbitzutik. Azteko eta behin, lehenengo aipatu pixkat kronologia baita, ez? Kronologikoki, astelenen, aurreko asteko astelenen eman ziguten protokoloa, zuzendaritzak eta prebentzio zerbitzuk, bertan lanen hasteko proposamen bat eta babes neurri batzuk eta prebentzio bide batzuk jasotzen ziren protokolo horretan, eta, bueno, lehenengo eta behin, lehen esan den bezala, inkesta bat egin zen lanen hasi edo ez baloratzeko eta azte malimazan nola baloratzeko laben egin genuen afiliatun arte jasotzen duten eta erantzun asko jaso genitularik, gero behin posizionamendu gurea jakinda beste sindikatukin posizionamendue entzun eta adostea izan zen lana, hori etorri izan ostiralen eta bueno, ja larun bateako gu landu genuen pixka protokolo aportazioekin aste guztien zehar pixka begiratuz eta bidali genion prebentzio zerbitzui gehien bat denbora hontan edukitzeko tartea lan egiteko protokolon gainen. Prebentzio zerbitzuk esan behar dago erantzun zigula bidali genuen dokumentu iganden bertan eta horrekin batea astelenen konbokatu zon bilera gai hauetaz hitz egiteko. Horrez gain izan, atzo bertan baita ere zintzilik gelditu ziren puntu batzuk aipatzeko eta protokolon aurkezpen ofizial bezala egiteko, komite orokorra ditu zola lan osasunekoa eta pixkatan ere puntu batzuk argitu zizkidula. Materian sartuko gea, pixkat protokoloan ingurun. Protokoloa jute malinarik lehenengo eta behin zigarren puntue eta puntu oso importante bezala jasotzen deuna guk eta gaina esan behar dago berarekin lanen jarraitzen duela oraindik pertsona sensibleen gaiera. Zer jasotzen du protokolok, ez? Protokolo jasotzen duena da baloratuko dela langileen edo pertsona horren osasune eta lanpostue. Nolabait, beran jasotzen den ministeritzako apirilen 8ko ministeritzako dekretuk ere, zerbait berdintxoa jasotzen da. Baloratu behar da langileen osasune eta lanpostue. Langileen osasune zein dan eta lanpostu horrek nola reperkutik egiten. Eta hortik aurrea, uzten da, pixka bat, medikun esku edo, kasu honetan gure kasun klinikan esku, osasun zerbitzun esku, baloratzea, ea lanpostu urtan lan egin dezaken, beste leku batean moitu behar den, zerrepi beharko lituzken, edo ezin du lanpostu etorri eta teletrabajo edo telelane jarri behar den, edo baja tramitatu behar zaion. Prebentzio zerbitzuk ere nolabait egin dena hori izan da. Baloratu ditu langileek eta horren arabera bere postun arabera hartu ditu neurrik. Guk labetik eskatu dugu hasiera-hasieratik gaiek dauken dimensioa ikusita eta langile sensible hauek jasota hauden bezala jasota egonda zein diren dekretun, ministeritzako dekretun, langile hauek bideratzeko etxen egoteko. Edo telelanan bidez, edo baja bat tramitatuz. Bueno, guri erantzuten zaiguna da prebentzio zerbitzutik legek ez dola hori horrela jasotzen eta lege jasotzen dona aplikatuko dola. Kasu honetan, aurkeztu digutena da, berai egin duten lanketa. Hor ikusten dezuen bezala, 2009 pertsonan azterketa bat egin dutela diote, eta bertan 100 pertsona sensible edo identifikatzen dituztela behasaingo kasun. 108-tik 18-20 arten baja bat tramitatuko leheke, 28 eta 30 arten telelana jarriko lukete martxan, eta 40-50 pertsonari usten dute lanera etorri dezaketela eta maskariakin egoteko gomendioa edo neurria jartzen diote. Esaten dute aste honetan bertan jarriko direla harremanetan langile guzti hauekin esplikatzeko eta hitz egiteko eta behin hori eginda komiteari informatuko zaigula zein diren langile sensible hauek eta zer aplikatu edo zer neurri hartu den bakoitzekin. Guk puntu honetan oraindik pixkat jarraitzen dugu, usten dugu
gure eskaera kontutan hartu behar dela. Gainera, azaltzen diogu beste dokumentu bat nun ministeritzati ere bideratuta dagoen buenas praktikas, laneko praktika onak edo deitzen denak, eta bertan jasotzen da pertsona vulnerable hauek edo sensible deitzen diogun hauek ez luketela lanera joan behar. Guk hau aurkezten diogu, hau honekin insistitzen jarraitzen diogu, beraiek esaten digutena da, ez daukela honek ez argumentazio legalik, ez forma juridikoik, lege jasotzen duena bestea dela, eta beraiek ezin dutela justifikatu horrela ez den gauza bat, baja bat tramitatzeko. Klinikatik esaten zaigu, berak idatzi dezakena dela, benetan egin duten hausnarketan arabera ateratzen dena, eta ez beste zerbait. Guk gure zerbitzu juridikoekin ere konsultatzen dugu, eta benetan esaten digute egie dela dekretue, apirilak 8ko dekretu dela legea, hau dela buenas praktikas edo ongi jokatzeko gomendio batzuk, baina pisu legalik ez daukala, baina hala ere usten dugu eta horrela jarraitzen dugu esaten, usten dugu kafek bermatu beharko lukela pertsona hauek etxen egoteko moduen. Ez du guzti kopuru handia denik eta eman daizken arrisku horien aurren pertsona sensiblek izan da, pertsona hauek etxen mantendu daitezkela uste dugu. Gaur bertan, eskaera hori korreoz ere bidali dugu zuzendaritzari eta prebentzio zerbitzuri. Da gai bat lanen jarraituko deuna, argi esaten dugu gure ustez egokina pertsona hauek etxen egotia dela, ez badute onartzen lanpostutan ere egongo gea eta lanpostutan jarraituko dugu lanen, pertsona hauekin egon, pertsona hauen lanpostu begiratu eta ikuste balin badu egoera bat ez dela egoki ematen, salatuko dugu eta geldituko dugu. Hoi, gaurtanik esaten dugu. Pertsona sensiblei lotuta beste puntu bat atera nahi izan genuna bilera hauetan izan zen pertsona sensiblek, baino etxen eduki ditzazkegunok edo ditzazkenak, ez? Eta kasu hau da, langilea ez egotea listado pertsona sensible horietan, baino bai etxekide edo bizikide, ez? Beraz, eskatzen genuna da, ordaindutako permiso bat edukitzea pertsona hauek lanera etorri beharrik ez izateko egon daitezken transmisio eta kontagio arriskuatik. Beraieken erantzuten digute nolabait antzeko, legeak ez dola inolaz ere inun jasotzen hau, bere kasun boek ateratakoa, martxoan 18 ateratako lege hori, edo COVID-19 ateratako boe hori hortan jasotzen zala zaintza eta zaintzarako, duen zaintza edo umen zaintzarako hainbat neurri, eta horri igual heldu ahalko zitzaiola, baina printzipioz guk eskatzen dugun hortako ez. Eta gainera, permiso hori eman alizateko prebentzio zerbitzutik ez, baino giza baliabideetatik bideratu beharko litzateke. Boen ingurun esan, gero bukaeran gehiago sakontzen saiatuko dela pixkat urko, zertan datzan pixkat boe hontako artikulu hau, 6. artikulu. Jarraituz pixkaten protokolon azaltzen zen 7. puntu hainbat protokolo desberdin eta aktuazio jaso egiten zien, baina ez genuzken denak, orduan, eskatu genizkien, egia da aktualizazioak eduki dituztela gainien ekarpenan arabera, eta aktualizazio horiekin bidaltzeko eskatu diegu, bidali dizkigute gehienak, bat faltazitzaiko justu bidaltzea, baina, horiek badauzkagu guk, orduan dozer gauza behar izan ezkio jakin badauzkagula, eta bestalde, bakoitze bere lanpostutako eta hierreako dala edo bulegotako dala protokoloa jasotzen haituko zeate ziurrenik zuen mobiletan eta jarri dien bide ezberdinetatik dozer gauza edo zein arazoa, komentatu eta hitz egiten jarraitzen dugu. Esan, puntu honetan, neurri unibertsal bat bezala jasotzen zana, eta hau aldakorra izan da, egia da aldatzen jundan kontu bat izan dela neurri hau, dala distantzie, emateko distantzie da segurtasuneko neurrie, hasieran batekin hasi zien, 1,5, ekarri zuten protokolon 1,5ko tartea mantendu behar zala, segurtasun neurri mantendu behar zala pertsonatik pertsona esaten zuen prebentzio zerbitzuk, baino guk aktualizatua zeuden dokumentuta jotzen balimaen non ikusten eginen 2 metro zala gaur egun, ikusiko duzuen laser pantailan ikusiko duzuen bezala, bai ministeritzatik bideratzen zen dokumentun eta baita osalanek beak ere jasotzen zen dokumentun 2 metroko tartea dela jakinarazten edo esaten zuten segurtasun distantzia hau. Beraz,
egin genien eskaera hau, eta onartu izan zen, eta ikusiko ez duten bezala hauek jasotzen ari zaten protokolo hortan, ja 2 metro da segurtasun distantzia. Beste puntu bat eta garrantzitsue guretzako komunikazioa zen. Nola iritsi behar gara jendena, nola iritsi behar gara pertsona bakoitzena informazio honek izan beharrezkoa da. Horretarako komunikazio puntua jasotzen zen, baina komunikazio puntu hortan ez zen sakontzen askorik nola egingo zen informazio transmisio hau, eta sakontzeko eskatu genian, nun sakondu ziguten hor ikusi daiteken modu. Ez gara aipatzen jungo, badakigu iristen nahi zaizkizutela, ari dira bide ezberdinetatik zuena zuzentzen, bertan ere harremanetako kontaktuak jartzen, orduan edozein zalantza, edozein egoera daukazutela harremanetan jarri kontaktu horretan, eskaerak, zalantzak egiteko hor bertan ere jartzen dugu ondin zein dan korreoa, idatzi lasai horrea, ikusten badizute zaizitutela gestionatzen edo tardatzen dutela edo ataskatzen dela, guri ere komentatu eta saiatuko geha gure bidetatik egoera gestionatzen. Komunikazio barrun sartzen zen beste puntutakoa da sarrerak. Iruditzen zaigu importantea dela jende guztik edukitzea garbi zein izango ditugun sarrerak edo nundi sartu ahalko dugun. Importantea da garitatik pasatzea sartzen gehan momentun, gehien bat temperaturan hartuko digutelako eta kite, prebentzioko kite edo babes neurrien kite bertan emango digutelako. Irunen kasun, sarrera bat egongo da eta betiko sarrera izango da, baina behasengo kasun betiko lau, 3. saie, porteri nagusie, altzairutegi eta 4. saiekoz gain, beste 2 berri jarriko die. Eta 2 berri horiek egongo die, sorospen kutxan aurreko sarrera hortan, eta berifikatua eta espediziota juteko sarrera hortan. Esaten genuen bezala, garrantzitsua da, igande gauen azten gehanen, astelenen goizen gatozenen, sarrera horietatik pasau, temperatura hartu eta kite hartzea. Kite hau, astero emango digutelarik sarreretan. Paseo badau beste puntu bat protokolon 8.6, lanpostuta edo gehiago bideratuta dauna, puntu horrek ere hainbat gauza jasotzen ditu, baina bai txirriatu edo behintzat desberdin ikusten gendun puntuazioan, gehien bat baita ere beste dokumentu batzuk osalanek bezala beste erabatea jasotzen zutelako, eta zer jasotzen zon protokolo? Protokolo jasotzen zon herramienta konpartitu behar balin genuen, garbitu egin behar zala egunero, supuestamente egunean behin. Eta aldiz, juten balin bagea, osalaren hor bertan ikusi dezakegun dokumentua, jasotzen dena da, herramienta garbitu beharko genukela, erabiltzen den bakoitzen konpartitu behar balin bada. Bueno, aportazio hau egin genion baitare dokumentui, protokoloi, eta bueno, jaso da horrela ikusiko duzu protokolonek, jasotzen dela, erabiltzen denen herramienta garbitu egin beharko dela, eta dauzkegun produktok, emango zaizkigun produktok, egongo die bai individualak, baina baita kolektibok ere produktu horiek tailerretan, hartu denbora, herramienta garbitu eta garbituta pasa lankidei. Beste puntu bat baita hemen jasotzen zana da guantek eta anteajukin. Bai jasotzen zan honetan eduki dituelako gaina bai hainbat eskaera eta zalantzak bai gurek eta baita etorri zaizkigunak afiliaziotik. Printzipioz, guantek emango die, nitrilizko guantek emango die, 5 guante, baina normala bezala langintza askotan hauek ezingo die ibili, puskatzen die. Edo gainetik jarrizko dizkiogu laneko guante batzuk, edo laneko guantek zuzenen ere erabilia izkela esaten digute edo gomendatzen dute, baina hor egoera bat gertatzen zen telazko guantekin. Beraiek gomendatzen dute desinfektatzea guantek, beraiek. Baina telazko guantek absorbitu egiten zuten ezin dira desinfektatu. Beraz, eskatu zen hau pixkat aztertzea, guante desberdin batzun bidea ere irikitzea, jendei beste guante batzuk egoki etortzen bali mazitzaizkion eskuragarri jartzea, eta batetik esaten dute, bai, aztertuko dutela eta guante desberdin horiek ere proposatzeko bide jarriko dutela, eta honetaz gain telazko guantei zerbitzu berri bat jarriko zaien nun egunero garbitzeko aukera emango den. Kubo batzuk jarriko die tailerretan, eta kubo horietan bota ahalko dugu egunero, eta garbitu eta desinfektatu egingo die guantek. Beste puntu anteajuna genuken, anteajukin ere jaso ditugun hainbat komentario batik, jaso dugu kareta ez dutezan hobea izango, badakigu baitarek maskaria da bilkigunen anteajuk lurrundu edo lurrindu egiten diela,
Bueno, egoera honi ere bizkat bide emateko esaten genuna da, azterketa bat inbertzala zeantea juguen ibizkiun eta karetak ematen alaskatzen zitu nahi, eta beraien aldetik etorri zaigun erantzune bizkat da, anteaju aldatu egin die, orain kiten sarreratan emongo zaizkigun anteaju horiek konprobatu die eta ez die lurrintzen ez dienak izango diela diote, eta, hala ere, kareta nahiko balu bat ematek eta kareta beharra ikusiko balu, bere ardura hori izkau eta berak gestionatuko duke. 8.8 jasotzen da bizkat garbiketa eta desinfekzion inguruko puntue, eta bertan, aipatu eskatzen zala protokolo bat jarriko zala, baina protokolo horren berri etzi duten ematen, orduan eskatu genen protokolo hori guri ere pasatzea, eta noski garbiketa zerbitzuko langilei helaraztea edo ematea baita ere protokoloi ezagutu beharra zeukatelako. Baina, hori baietz esan digute eta hori egingo da egiten ari da ja. Beste puntu bat bazeon baita ere zaborren gestioa. Protokolon jasotzen zana ikusi ahalko dezuen bezala da oso suelto gelditzen zala, oso zintzilik gelditzen zala iruditzen zaigun. Normatiba jasotzen non aplikamendu bat egingo dela, baietzan jasotzen zer, eta horregatik esan genien zaborra gestio on bat egin behar zala eta jakin behar genula zein zan zabor horren gestioa. Gainera, ministeritzako dekretua edota osalango txostenea jotzen bali genuen bertan ikusi daitekela nola azpimarratzen duten zaborran gestio egoki bat egin behar dela, eta eskaera horren aurren beraiek onartu zuten eskaera eta esaten digute zaborrantzako instrukzio berezitu bat egingo dela, eta ja orduztik aurreratu zituzten ja neurri batzuk. Nun basura poltsak eta tapakin egongo die, tapakin eta poltsa eduki behar dute, basura ontzik, poltsak jasotzeko aukera emateko, epik eta lanean sortzen den zaborra errefusa bezala tratatuko da, eta bide jakin bat emango zaio, kontrolatu egingo die, eta basura jasotzea gehiagotan jasoko da basura. Neurri horiek ja aurreratzen zituzten oraindanik. Beste puntu bat baita ere aipatu nahi izan duguna da, bisitak, klientek, transportistan inguruko puntue. Horreko egunetan jende oso gutxi egon badare, transporte pixkat egondan hortan jaso ditugu hainbat puntu hobetzeko, eta horien aria eskatu genien, ez? Ikusten genuen, ari zala etortzen ziren transporte eta mezulari desberdinei protokoloa ematen, eta esplikatzen zein ziren protokolo hortako neurri, temperatura ere hartzen zitzaien sarreratan, baino transportista edo mezulari horrek maskarilla edo epik ez bali mazeuzken epik eduki ezen, sartzen zen epik gabe, berak ez gazkilako. Eta ikusten genuela da, ez edukitzeagatik gero protokoloa bea edo neurri etzala betezen. Beraz, gu aldete egonena da, maskarillarik gabe balin badator transportista hori, zer egingo da. Edo maskarilla emango zaio, edo ez zaio sartzen utziko. Prebentzio zerbitzutik erantzuten dena da, maskarillakin bera etorri beharko lukela bere enpresatik behiratuta, baina ekartzen ez balin bado, emango zaiola maskarilla. Horretaz gain, jakinarazten da, egon dien eskaera desberdinek kontutan hartuz, jarriko dela almazen generalan ondon, komun portatil bat, transportista eta mugimendu handi egoten da lekua dalako, gure instalazioetako komunetajun partez, komun portatil hori erabili ahal izateko. Beste puntu bat eta dekretun ere hala jasotzen zalako aipatu geniona da telelanan ingurukoa. Zer gertatzen da telelanakin? Orain arte telelana egiten etzan lanpostu berri asko sortu die. Lanpostu berri dien momentuti arrisku ebaluaketa bat behar duten postu die lanpostu horiek ere. Eta dekretu bera jasotzen do, bide desberdinetatik, inkestak edo galdeketa desberdinen bidez, jakin behar dela langile horiek nola ari diren lanean eta ze egoera daukaten. Hori eskatu genien, eta eskaera horrekin informatzen digutena da ari direla hortan lanen eta jarraituko dutela. Beraz, telelanen eta zaudeten jende desberdine iritsi ez bali mazaizue galdeketa hau edo inkesta hau edo, bai jarri dezakezu harremanetan rrh@k.neteko helbide hortan, baina baita ere gurean idatzi eta gestionatzen saiatuko gineke hau bideratzeko.
Protokoloko azkenetariko puntutako batzutan sartuz, kasu sospetxosona. Puntu importante bat baita, hau pixka bereizten dute bi zatitan. Bat izango litzeke sintomak notatzen hasiko bagineke lanen gaudela. Hemen puntu honetan jasotzen zuten nolabait sintomak arnaz gabezie edo sentituko bagenuke bezala jasotzen zuten, guk esaten ginen arnaza, sukarra edo iztur fuertea dela, hori ere jasotzen da orain dokumentun, eta gainera jasotzen zutena da sintomaz aparte egon behartzola justifikatuta edo jakin behartzala egon zinela beste sintomatiko edo positibo kasu baten ondon. Ez genuen inondik ulertzen hori, ez lege ginen jasotzen horrela eta ez genuen ez da zentzuzko ikusten, eta eskatu genera esaldi aukentzea, nahikoa da pertsona bat sintoma notatzea, klinikara ditu eta klinikan protokolo aktibatzeko. Eskaera aurren onartu ziguten, ez zukela zentzuik eskaera, esaldi horrek, eta gaur egun esan deten bezala sintomak notatu ezkio lanen gaudela, klinikara ditu, klinikan protokolo badaukate, aktibatuko dute eta beraiek bideratuko dute egoera. Bigarren puntun jasotzen dena da, bizikidetza edo bizigan pertsona horrek kasu probable bat edo konfirmatu bat baldin bada. Kasu hauetan zer, batetik informatu beharko genuke klinika, nola kasu hori etxean daukagu eta gure bizikideen arten, gertuko pertsona baten arten, eta hor bideratuko litzeke bibia. Batetik, edo telelana bidez lan egin deiken aukera ikusiko da, edo baja bat tramitatuko da pertsona hau kuarentenan jartzeko. Esan, baja hauek efektu edo prestazio ekonomikoi behi da baja laboral bezala kontsideratzen diela. Beste puntu bat eta protokolotik aparte, baina usten duguna oso importantea dana eta oraindik ere irikita jarraitzen duna eta hurrengo egunetan akaso nobedade gehiago edukiko dituguna. Sartu genuen test azkarran puntu, test azkarrana gizartean eta mediotan asko dabilen gai bada, eta usten dugu oso baliotsu izan daikela baita ere kafen eman daizken egoera desberdinetako. Gu proposatzen genien sintomak sentitu zeiken pertsona horrek deitzen zonen klinika eta beraie protokolo aplikatuz geisten zutenen test azkar hau egitea, jakiteko positiboa zan edo ez, eta positiboa balin bada bere ingurun lanen ibilidan guztiri ere egitea. Egin eta horrela kutsatze kopuru hori geisteko neurri jartzea. Printzipioz begionez ikusi zuten proposamena, baino gaur-gaurkoz ezin dutela martxan jarri esaten zaigu. Eta, 3 arrazoi argumentatzen dituzte, batetik test hauek lortzeko zailtasun handik daudela gaur egunen, esaten digute, bestetik era desberdinetako testak daude eta ez dakitela ez dara zein litzaken eta zein hongo litzeken enpresa eta enpresa pribatuta bideratuta, eta gainera argumentatzen dute pixkat balantzan eta oreka baten joan beharko litzekela osasun publiko eta gizarteekin batea, ez? Osea, behar handinak dauden haietan ez dagoen enpresa pribatutan egotea ere pixkat zalantzan jartzen zuten. Gainera, jakin badakigu aste honetan bertan enpresa baten 2000 test azkar inkautatu ditu Espainiko gobernu, zerbitzu pribatuako edo enpresa pribatuako erabiltzen ari zielako eta aldiz nolabait osasun publikoako beharrak ikusten dielako. Bideo honekin esaten dutena da, beraiek ere oso interesatuta daudela, beraiek bezala enpresa gehienak oso interesatuta daudela, usten dutela gobernu espainiarretik mugimenduk egongo diela hontan, mugimendu daudenen alertan egongo diela eta posibilitatea eduki ezkero saiatuko diela lemaile baitare eskuratzen test azkar hauek. Eta jarraitzeko pixkat puntu batzuk komentatzeagatik eman dienak bideo honetan baita. Esateko, kite jasotzen duzu protokolon zer izango da kite. Han detaiatuta dago, bi maskarilla, logistika eta mantenimendu 5, beraien lamotagatik, instrukziok ere berezituk egin die, anteaju, garbiketako produktok, hor daudena jasota edo protokolon jasota daudena jasoko dituzue. Printzipio zer esango dugu?
zentzuzko erabilpen bat. Usten dugu zentzuzko erabilpen bat egin behar dela EPI hauena, erabilpen bat normala, sentido komun, ez dakigu noiz arte beharko ditugun EPI hauek eta horregatik esaten dugu hori, baina baita ere, neurri berdinen esan nahi deuna da, ikusten balin badeu, ez diela nahikoa lan mota batentzako edo gure laneako edo gure lanen gehiago behar ditugula EPI mota hauek, ez eduki zalantzaik, ardura honei eskatu eta gestiona bezala. Eta bestela, lehen aipatu duen bezala, gurekin harremanetan jarri eta EPI hauen bideratzea gestionatuko genuke. Beste puntu batzuk aipatzeko eukiko genituzkenak, sarrerak, aldagelak, komunak, ikusiko duzuen bezala, aforoa jarri da, respetatu beharko litzeke, beharrezkoa dan aforo bat, 2 metroko distantzia ere mantendu behar genuke. Kit pertsonalak ere, jaso, astero emango die, osea, sarreratan jaso. Usten dugu neurri hauek ere importantek diela, eta usten dugu jendek patxada sartu behar diela. Egoera bat gertatzen balin bada, temperatura hartzeakon denbora gehiago pasatzen ari dela edo bestuarien egoera bategatik luzatzen ari dela, lasai hartu, pazientzikin hartu distantzik, eta ez preokupa bainbeste fitxatzekin eta lanakin edo olako egoerataz. Justifikatutako egoera hauek esan ardura honei eta gestionatuko die. Ez dela gu ere gainen egongo gai hauekin. Aldagelatan eta esan pixkat gomendatzen dela sartzea erropa eta botak eta gauza guztik barrun gero garbitzaile pasatuko dielako garbitu eta desinfektatzea. Beraz, komeni danak barrun sartzea beraik egokiko edukitzeko desinfekzio hau emateko. Aipatu instrukzio eta idatzi ezberdin egin dela baita ere almazenen sorospen kutxan eta kitinen, bere lan ikustek indulako berezitu beharreko langintza batzuk bazuzketela edo garbiketa prozesuk edo lan egiteko modu. Beste leku batzutan ikusten balin bada ere ez daukagu inongo arazoik begiratzeko eta instrukzioak eskatzeko, hasi sortzen balin bada egoera nunbait, lasai komentatu eta instrukzio berrik eskatzeko ez dau inongo arazorik. Beste kezka bat genukela eta sartu duguna da azpikontratan egoera. Gure artean azpikontratak egunero gurekin batera lanean daude eta pixkat etzan azaltzen zein izango zen hauen egoera. Hauek gure protokolo berdinen edukiko dute, protokoloa gure berdina izango da. Printzipioz EPIk beraien enpresak eman beharko dizkiete, baina ez badizkiete ematen, kafek emango dizkie EPI hauek. Ikusiko bagenu egoeran bat, edo ikusten badezu egoeran bat, eta EPI falta zaizkiela edo olako egoeran bat, ez eduki zalantzek abisatzen eta gestionatuko genuke beraiengana EPIk bideratzeko. Eta azkenik komentau atzo aipatu zigutelako baita atzoko bileran, esaten digute informatzen zaigu auditoria externo bat, kanpo auditoria bat kontratatu dela, kanpo auditoria hau kontratatu da protokolon jarraipena egiteko, beraz, kanpo auditoria honekin egingo duen protokoloa betetzen nahi den edo ez da betetzen nahi, edo betetzen ez da nahi kasu horiek identifikatu, eta ahalik eta azkarren egoki jartzen edo moldatzen saiatu. Orduan, iruditzen zaigu neurri interesantea dela, ikusiko dugu ze bide ematen don honek ere. Bestalde, bide honetan zehar, hilabete honetan zehar eskaera desberdinek ere egin ditugu, esan bai egontzalako baita ere proposamen bat afiliatu gandik, borondatez prestatu ziren jende baten gandik, 3D inprimagailuk martxan jartzeko eskateko nun, badakizute 3D inprimagailu hauen ingurun lehen mailako, lehen osasungintzako eta lehen zerbitzutako behar dien leku horietan falta zeuden leku horietako maskarak eta maskarillak eta pantailak egiteko aukera ematen zola, ondorioz enpresan genduzkenak martxan jartzeko eskatu genien, aztertu zuten egoera eta gaur-gaurko zakigu Linareseko plantan daula martxan, gehien bat inprimagailuarrek daukelako kapazitatea gehiena egiteko, saiatu ginen behasaingoa jartzen, baina ikusten da Linareseko egunen 600 kareta egiteko aukera dauke, gaina nahizien homologatzen maskarillak egiteko, eta aldiz, esaten ziguten behasaingok 120 azten egin daizkela. Egunen Linaresen 600 eta azten behasain 120, orduan beraz, 2 pertsona egun guztien lanean jartzen zen ikusi egoki. Baina, iruditzen zaigu bide bat oso interesantea eta beharrezkoa bizi dugun osasun krisi honen aurren. Eta bestetik, eskatu genuen zein zan afekzioa kafeko plantatan
COVID-19 uzten ari zena, eta pixkat hor jasotzen den bezala pasazte ziguten listado. Listado hau da, apirilak 6ko listadua da, eta bueno, eguneratze eskatu dugu, oraindik eguneratzeko dago. Hor ikusten da, behasainen 10 kasu diela positibo edo sospechoso kuarentena jarri dituztenak behintzen, eta Irunen bat. Hemen puntu batzuk aipatuko ditugu orain, egon dien galdera batzuk eta bideratu ditugunak eta erantzun dizkigutenak zuzendaritzatik. Galdetzen zen ea bokadilloa lanpostun jan barra daun, eta ea leku zikinagoak dien leku hietan, edo lanpostu hietan, eta egoerak etzien duzten egoera hietan ezotezan posible izango jatea jangelatan. Bueno, printzipioz bideratzen nahi dana da, lanpostun jatea gehien bat ez talako saturatu nahi jangelak. Jangelak ikusten da foko importante bat izan dezaketela kutsadurako, itxik dielako eta jendea janakin eta mugimendu asko egon daitekelako, eta bueno, printzipioz nahi dana da neurtu. Edozein egoeratan jangela beharrezko ikusten malin bada, alako postu edalako, ezin dalako gure postu egoki bokai bajan, eskatu eta gestionatuko da. Bai, gestioa imarra daula, zergatik gero, garbiketa zerbitzuko pasatu beharko dute bera garbitzea. Bestalde, buzon garbiketa. Buzon garbiketan ingurun eskatzen zen garbiketa intensifikatu alutez egiten. Alde hortatik eskaera luzatu zen eta egindana da aldatu da buzon garbiketan maiztasune, behin garbitzetik azten, 2 aldiz garbituko da egoera honetan. Bestalde bazeon beste kontu bat hor zintzilik, orain dela hilabete enpresa itxi baino lehen ja ari zan egiten prebentzio zerbitzue zuzendaritza eta klinikaren artean eguneroko bilera bat jakiteko zein zan gure plantan egunero egoera eta azterketa egiteko. Galdetu zan ea hau egiten jarraituko zan, baiezko esaten zaigu, eta eskatzen dena da azterketa horren ondorio edo azterketa horretan baloratzen dutena edo atatzen den informazioa komitea ere pasatzeko, eta hori baieztatzen digute. Eta gero beste eskaera bat edo zalantza bat egon zan proba naben ingurun, proba nabea dakigun bezala proba nabeko lanen egotez gain azpikontrata asko sartzen da, montadorek ere lanak egitea juten die, hor ean nola kontrolatu hartzen egoera hori, pixkat esaten digutena da, kontrolatuko dela, proba nabeko egoera hori, egingo dela eskaeraka, pedidoka, eta pedidoka kontrolatuko dela zenbat kopuru sartzen den, aukera egoteko 2 metroko distantzioi mantentzeko. Eta pixkat, protokolokin eta egin dien ibilbide honetan prebentzio alorren egin den bidekin bukatzeko. Esan, zalantzari gabe hemen importantena eta lehenengo mailan jarri behar duguna osasun edala, langileon osasun edala, pazientzik inartu, lasai hartu, ez dakigu guk ere zein izango den etorrera horren egoera, beharko gehan neurtzen, egoera oso osasun arlor oso krisia handi bada mundu mailan, beraz egokitzen ari den kontu bada, baina bai eskatzen dugula pazientzik inartu, prebentzio neurri hartu, prebentzio neurri individualak hartzen ditugula kolektiboa ere babesten dugu, guk epik erabiltzen ditugu momentutik, guantek erabiltzen ditugunetik, esku garbitu, ez dugu kontagioa zabaltzen, nik uste neurri kolektiboa ere badala, individuala egiten duen momentutik. Baina garbi utzi nahi dugu, ikusten badezute, protokolo bat ez dela ondo betetzen, egoera bat ez dela jasotzen protokolon, ez dela ondo errespetatzen nahi, egoera arriskuzko bat ematen nahi dela. Arduradune informatu eta guri abisatu. Osea, egoera horiek gestionatuko ditugu eta beharra balin bada geldituko dugu lan hori. Osea, hori oso garbi utzi dugu, bai zuzendaritzak, bai prebentzio zerbitzuei eta garbi utzi nahi dugu. Gestionatuko ditugu egoera horiek, hartu pazientziz, hartu distantzik, hartu segurtasun neurri guztik eta abisatu arduradune eta abisatu guri ere. Besterik gabe, pixkat horrekin bukatzeko aurkezpenakin urkoi utziko digu boeko, martxoan 18ko boe horren jasotzen den 6. artikulon pixkat zaintza, numen zaintza eta horren inguruko aipamen batzuk egiten, esplikatzen, eta sartuko gara azkenik jasotzen egigean galderak eta erantzuten aldan. Bueno, atxaldeon. Ibanek aipatu duen bezala, boe bat atera zon hor
Espainiako gobernuk, nahiko, zer esan edo jende asko izan zate horren ingurun galderak indizkigu zuenak. Zer dago esatek horren ingurun. Boi horretan esaten dena da, pasatu hemen pantailan agerian bezala, langileok eskubidea izango duela gure lanaldie egokitzeko behar duen kontziliazio neurrita. Eskatzeko eskubidea daukeu. Claro, boek beha jasotzen du bezala, beti ere enpresakin negoziatu beharko genuke ordutegi hori. Hor sortu daitezke gatazkak. Enpresa inmartzaio 24 orduko aurretiaz eskaera eta enpresak erantzun beharko liguke. Eta erantzun horrekin, positibo baldin bada, ez dago inongo arazoik, eta negatiboan kasutan guk animatuko genduke jendea baita gurekin harremanetan jartzeko, eta behar baldin bada, gure zerbitzu juridikoetatik esaten digute baita, epai bideta juteko, inongo arazoi gabe, bultzatuko dula langilegoa. Beti izan duen bezala, saiatuko geha horrena enpresakin adosten, baino enpresak bere aldetik hor esfuerzo handien marko do. Egia da, jende asko zaudete, aurrez ere bai, redukzioekin edo ordutegi berez dituztenak. Kasu guztietan animatzen dituztego baita, bazpare, giza baliabideetako lehen jarri duen helbide hortara zuen eskaera edo tramitatzea, zaren deitzen nahi dien persona hauek, 3.000 persona deitzen nahi dira kontutan hartuta, askotan ez dakite zein daun murrizketakin zein ez, eta aide deitzen eta jende askoi ordutegi bat finkatzen zaio eta ez zaio esaten murrizketan zeuken ordutegi mantendu ardon, ez don, horako gertaerak egoerak ematen nahi die. Ordutegi moldatuta ere, balio ez dion personak ere egongo die. Ez dauketelako seme-alabak edo adineko personak, menpekotasun duten personak norekin utzi. Kasu hortarako, boe honetan, Espainiako gobernu jaso du aukera lanaldi murrizketa 100% arte izateko. Orain arte ez duen, 150 arteko murrizketako aukera edo bestela eszedentziak. Orain zein do, zabaldu do eszedentzia murrizketa hori 100% arte. Pentsa dezakegu 100% murrizketa eszedentzia berdin dela. Pasatzen dena da, eszedentziak seme-alabak 3 urte bete arte, 3 urte bete arte eskatzea genukan, eta orduan 4 urte eta 12 urte bitarteko seme-alabak ditugunok hor gelditu gintezke zitzilik. Modu honetara, beharra izan ezkio bintzet, eskubidea izango genuke 100% murrizketa bat eskatzeko. Praktikan, daukezu lanea ez etortzeko aukera hori. Hori bai, garbi esaten dugu, kasu hortan, oraingoz langileen bizkar gelditzen da. Laguntza, ez dakigu ze laguntza aterako duten, laguntza ekonomiko horretarako, gaur egun Eusko Jaurlaritzak ematen ditu, bai murrizketa eta bai eszedentzia kasutan, diru laguntza ekonomiko batzuk, baino diru laguntza horiek egoera hortan 59 egun edo hortik gora egonezkero ematen ditu. Ez dakiguna da, ea moldatuko dute dituzten, ea epeak malgutuko dituzten. Posible dalako, egoera honek, espero dezagun zorionez ez hainbeste irautea, eta orduan zaintza behar horiek edo igual epe motzago baterako behar izatea. Beraz, eszedentzia bat edo 100% murrizketa eta epe motzaragorako hartzen baldin badugu, ez dakigu ekonomikoki laguntzarik izango den. Baina behintzat langileak eskubide hori badu, eta orduan ez dauke igual, arazo horren aurrean nintzat irtenbide bat badagoa. Hori bai, esan dugun bezala, bere izter jungo dara. Galdera iristen ari zizkigu baita... Galderana pixkat da ikusi eta pixkat erantzuten goen kontu bat. Ikusten dut erropak ze egunetan garbitu, justu zehaztapen hori ez dau. Bi aldiz egingo danez, 2 egunez behin izatea izango zen logikona. Lortuko dugu informazioi eta helaraziko dugu danona iristeko modun ze egunetan izango den garbiketa gehien bat bota alizateko noiz bota daiken eta berri hartu. Ados, jasotzen da eta galtuko da. Ez da zehaztapen hori egon justu, baina bai 2 garbiketa hongo dira azten. Beste galdera bat da adibidez, sarrera franja hori noiz arte edo ajustu aktual izango da.
hori lehen kontziliazioekin aipatu dugun bezala, ez dakigu egoera honek noiz arte iraungo don, ez dakigu ez alarma egoerak, ez konfinamendu egoera honek zenbateraino iraungo don, orduan ez dakigu sarrera mota eskalonatu hontan eta hiruerreleboka lan egin beharreko denbora hau izango den udara bitartekoa edo urte bukaera bitartekoa edo hori ez dakigu oraingoz. Orduan, zehazten dihon ninen, baina batez ere ez enpresa mailan baizik kanpon egoerak daraman bilakaeran arabera, pentsatzen dugu guk bai enpresan horrela inguratuko gara. Orduan, bitarten etxoen beharko dugu ze neurri edo ze erabaki hartzen ditun Espainiako gobernutik. Baita ere badau, etxetik aldatuta etortzerik daukagun galdetzen da. Bai, posible da, eta hasierako protokolo batzutan, de hecho, jasotzen zen. Ez da bultzatzen da neurri bat, hemen aldaela daude, aldaelak aforoa daukate, aldaelatan segurtasun neurri mantenduz eta behar dien prebentzio neurri mantenduz aldaelak erabili dizke, horrela nahi duen pertsonak aldatuta etortzeko aukera ere bermatzen zaio. Bai. Galdetzen da, adibidez, zergatik ez da sindikatuetatik etxean gelditzea bultzatzen. Lehen azalpenean esan duen bezala, guk labetik hiru aukera jarri genituen mahai gainen, inkeste genuen afiliazioari, eta horietako bat, hirugarrena, zan apirilaz 20az haratago etxean gelditzeko aukera. Eta egia da baita, aldeko erantzun desente izan ziren, baina bazauden beste jende asko, itzuleren aldeko zienek. Iritzi ezberdin asko egon die, eta, ez dugu esango guk ez dugu nik bultzatu. Erabakie hor dau, afiliazioak bere erabakie eman zon, bere iritzi eman zon, eta noski guk hasieratik esan duen, afiliazioak esaten zegoen, ogartzen zuen erabakiarekin, guk horrekin aurrera atera ingo gendula. Kasu honetan, sarrera mailakatuaren alde egin zon, eta guk hori defenditu dugu, eta azkenen horrela izango da gainera. Beste galdera bada, azpikontratatea 100% hasiko dien. Zehaz-mehaz azpikontrata guztik hasiko dienik edo ez dakigu. Gaur-gaurko zerbitzu enpresatan gure artean lan egiten duten jangelakok ez dira hasiko, egoeroi badakigu ja hasteko da behin. Ikusi beharko dugu aztenean neurrin zein egoera ematen dien eta azpikontrataien ingurun ere begiratzen dukun zein den egoera. Printzipioz ez da ikusten, tailerretan eta gure ingurutan ibiltzen ziren tailerretako horiekin eta ez dienik etorriko. Printzipioz hasiko dira eta beraiei ere protokola emango zaie eta sarrera franja bat jarriko zaie. Beste mezu bat ikusten dugu, desordutan ibiliko gara lanean, ordutegi honekin, aipatzen duzu. Bai, ez gaude egoera normal baten. Uste, hasiera puntu edo hortik izan behar dela. Egoera hau ez da kafekoa, ez da Euskal Herri mailakoa, hau mundu mailako krisi baten gaude, pandemia bat bezala izendatu dute, orduan, horren bai, neurri ezoiko batzuk edo extraordinario batzuk hartu behar izan ditugu, hartu behar izan dituzte, eta tartean guri ere bai afektatzen digu. Badakigu ez dela ikuspegi askotatik begiratuta, ez diela egokinak erreleboka lan egitea, gau ez lan egitea, badakigu. Baina egoera honek eskatzen ditu olako neurri ezoiko batzuk, eta guk eskatu ezagun gauza bakarra da, eta guk guratetik jarriko gauza bakarra da, borondatea, jenderi eskau pazientzikin hartzeko, danon osasuneako dela, ez dela norbere buruari begiratzeko denbora, baizik beste buruari ere bai, gizarteari, oroar dana gure alegina jartzeko denbora dela, eta aldean neurrian mintzat, eta noski, kontziliazio neurriak eta aldean gehiena bultzatuz, ahalik eta hobekien ematen saiatu beharko duela hau, eta zenbat eta hobeto egin gauzak, espero dezagun hobeto bukatuko dela, o lehenago bukatuko dela egoera hau, eta ez dakit normalidade esate izango da, baina mintzat ohikotasun batean bueltatzeko gai izango gara. Eta nik usten dut, ordubeteko iraupena bueltan ja izan da, galdera gehiago balin badaude jungo gara pixkat jasotzen, eta aurreko afiliatu batzar digital honetan horrelako egin zan bezala, erantzungo diela, danak erantzuten saiatuko gara, eta aurrerantzen ere esandakoa bezala.
gure bide badazkizute zein dien gurekin harremanetan jartzeko, edozein egoera sortatzen dela goazen hitz egiten, juna bisatzen, astelehenetik aurrera tailerretan lanen hasiko gea, eta bueno, hor lehen aipatu dena, lehen etxi osasuna, lehen etxi behar dugu. Eta nik usten dut, denon esku dagoela, eta gu horrengo gea, edozein egoera dauzkezuela ere, guri toke bajo, eta gestionatzen saiatzeko guk aldeun neurri mintzen. Ibanek aipatu den bezala, bukatzeko esango dugu, lehen aipatu den bezala. Badakigu, astelehena ate joka daukagu, danok daukagu etxean ordutegi horren kezka hori, egin eskaerak, bideratu eskaerak izabalia eta arazoen baldin baduzu jakinarazi, eta, bueno, baita, Iban esan den bezala, astelehenetik aurrera danok pazientziz, danak aldeon zentzu egin erabiliz, labeko delegatuke horre biliko gea fabrika guztien zehar, ordu guztietan, errelebo guztietan egongo gea ordezkariren bat, beraz, lasai jo gure gana, arazoen baldin baduzu helarazi, eta, bueno, bau guztion artean aurre inbarko diogune. Eta bukatzeko eskerrik asko, atzar honetan ikusle izan zaituztegun eta parte hartzaile izan zaituztegun guztiei, eta horren arte.